erabakien berri emango dizuet. Importantena izan da epe berri bat, enplegurako lan eskaintza berri bat onartu dugu gaurko Gobernu Kontseiluan. Dakizuten bezala azkeneko urteetan krisia dalata epeak debekaruta egon dira, eta horrek ondorio latzak ekarri ditu, alde batetik interinitatearen hazkundea eta bestetik ere bai langileriaren adina zahartzea. Gainera gure kasuetan, jakinik urrengo legealdietan, alegia 12 urteren barruan gure langileriaren erdia erretiro hartuko dula, oso egoera larrian jartzen zuen edo kezkagarrian jartzen zuen Gipuzkoako Foru Aldundia. Baldintzak leundu diren momentuan, hasi gera buru belarri lanean, aukera danak baliatzen, langileria berritu eta indartzeko prozesuak martxan jartzeko. Dakizuen bezala, orain arte, ez gera geldirik egon, 2018ko azaroan lehenengo EPEA onartu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak, historian ordurarte egindako handiena, 328 plaza iragarri zituen, gaur egun exekutatzen ari direnak, eta irailean, datozen hilabeteetan, datorren irailean, horren berri ere emango ditugu, ze fase berriak ere jarriko direlako martxan. Gaurkoarekin, gaur Gobernu Kontseiluak erabaki du beste 312 plaza berri sortuko direla. Beraz, 328 aurreko legealdian onartutakoak gehi 312 gaur Gobernu Kontseiluak onartutakoak 410 plaza martxan jartzen ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak. Zeintzuk dira 312 plaza horiek? Desente dira eta banan esango dizuet bakoitzaren perfila zein dan, 25 plaza ogasuneko goi-mailako teknikariak, 2 plaza psikologoak, 3 plaza obra eta proiektuetako teknikari laguntzailentzat, plaza bat zerga agentea, 2 plaza delineatzaileak, plaza bat erdi-mailako teknikari informatikoa, plaza bat erdi-mailako nekazaritza teknikaria, plaza bat erdi-mailako instalazioen teknikaria, 2 plaza erdi-mailako herri-lanen teknikaria, 4 plaza basozainak, 2 plaza goi-mailako artxiboko teknikariak, 2 plaza goi-mailako kultura sustapeneko teknikariak, beste 2 plaza erdi-mailako zahar berritzaile teknikariak, plaza bat goi-mailako dokumentazio teknikaria eta 23 suhiltzaile. Dakizuen bezala, enplegu publikoko eskaintzek 2 fase izaten dituzte, lehenengoa izaten da onartzea, hori da gaur Gobernu Kontseiluak onartu duena, 312 plaza berri horiek onartzea, eta gero bigarren fase batean plaza zehatz bakoitzari dagokion hautaketa prozesua abian jartzen da, bai? Azterketa noiz egingo den, azterketa horren edukia edo ikasi beharrekoak zeintzuk diran, eta abar, eta abar. Datozen hilabetetan horren inguruko zehaztasunak ematen joango gara. Zer azpimarratu nahi dugun horren inguruan? Ez bakarrik egunkortu egingo dela bertako langileria, baizik eta plaza hauetan aurre ikusten dela 110% desgaitasuna duten pertsonentzako bideratuko dela, bai? 110% beraz, desgaitasuna duten pertsonentzako erresebratuko dira. Eta irailean, lehenengo aldiz Gipuzkoako Foru Aldundiak plaza propioak onartuko ditu desgaitasun intelektuala duten pertsonentzat, bai? 3 plaza propio desgaitasun intelektuala duten pertsonentzat. Sektoreko jendearekin lan egin dugu eta guretzako berritzailea izateaz aparte, iruditu zaigu lanbiderako oso importantea dela, baita ere pertsona hauei aukera importantea ematen zaielako, eta beraiek ere gustora daude hartutako erabaki honekin, eta nola ez baita ere gu. Esfortzu honekin ze bilatzen da? Esfortzu honekin EPEI dagokiena. Esfortzu honekin ze bilatzen da? Erakundea bera indartzea, eta aldundea indartzeaz aparte, 2 alor estrategiko nahi ditugu indartu. Alde baretikan ogasuna, dakizuen bezala tresna ezinbestekoa da gure herriarentzat eta gure lurraldearentzat, eta baita ere lehentasunezko beste esparru batzuk, hain zuzen ere kasu honetan suhiltzaileena. Beraz, enplegu publikoko eskaintza hauekin lortu nahi duguna zera da. Alde batetik garai berrietara egokitzea aldundia bera, belaunaldi berriei ateak zabaltzea, talentu berriak, esperientzia berriak
profil berriak eta aurrekoen esperientzia eta eskarmentua galdu gabe. Alegia, bi gauza horiek uztartu nahi ditugu. Jende berria, talentu berriak, profil berriak eta ez duguna galdu nahi da gaur egun hemen lanean dauden langileen esperientzia eta eskarmentua. Eta honekin amaituko nuke, haré un breve resumen de las decisiones que se han adoptado en el Consejo de Gobierno de hoy. La más importante tiene relación con la nueva OPE que damos a conocer. Como sabéis, hemos tenido restricciones en relación a las ofertas públicas de empleo. Debido a la crisis, en su día se prohibieron. Esto ha acarreado problemas importantes dentro de lo que es la institución, puesto que ha aumentado la interinidad y también la edad media de las personas que trabajan en la institución, pero en cuanto esa restricción se ha menguado, digamos, hemos puesto en marcha todas las herramientas que teníamos a disposición para darle la vuelta. La legislatura pasada se aprobó una OPE de 338 plazas, la más importante de toda la historia, y hoy, en el Consejo de Gobierno de hoy, hemos aprobado 72 nuevas plazas que se desarrollarán durante 3 años. Por lo tanto, 338 de la legislatura pasada más 72 que se aprueban hoy son 410 plazas nuevas que vamos a crear. Es importante puesto que vamos a dar entrada a nuevas personas, nuevos perfiles, nuevos talentos y lo combinaremos con la experiencia y conocimientos de las personas que a día de hoy trabajan en la Diputación. Es importante combinar ambos aspectos. Por lo tanto, la decisión de hoy es importante. He dado cuenta en euskera de los perfiles de las personas que vamos a seleccionar. Tenéis toda la información en la página web. Sabéis que tenemos una página web en relación a las ofertas públicas de empleo y ahí podéis encontrar toda la información. Hemendik aurrera galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest. Ez dago galderarik? Oso ondo. Egun ona izan da ezazuela guztiok. Beste bat arte.